Bueno, ez ezagola esan, giro faltaik ez dagoela laulako ikuskizuna ikusita gero. Jarraitu dezagun hirugarren bikotearekin, hirugarren bikotea osatzen duten, Ostolaza Debakoa eta Larrañaga Azkoitiarra txaro haundi batez jaso itzagun. Igo gora! Atzatzat gisa, Gaztetako kontu batzuk, orain bertsotan jarriak, sarri gertatu ohi dira, gauza nahiko mingarriak, baina dena aldatu du, oraingo moda berriak. Ile horiak enbido, eta beltzaranak paso, gehien komenidanari egin behar zaio kaso, eta ona baldin bada norberarentzako jaso. Tiradizo berezia, badauka zure zerbaitek, baina netzera bakarra, garbia itortu dezaket. Gauzuk erakartzen hauzu, eta bihar beste batek. Irrifar gozo-gozoan, eta izarbi begitan, oberen azinakela badakitegi egitan, baina
Erromerian baten izan zan, ni panderoan eta zudantzan, inguratuan gauaren balantzan, gehiagoren esperantzan. Artean oso gazteak ginen, dantzan harinetan harinen, nere fantasi gogo eta grinen, helburu bihurtu zinen. Sartu zitzaidan halako presa, bihurtu zintezen nire presa, nere jario, nere promesa, baina etzen erreza. Deitzen induzun pikaro bitxoa, omen zinela neska txintxoa, naiztan eretzat izan gehitxoa, bete nuen kapritxoa. Naiztan eretzat izan gehitxoa, bete nuen kapritxoa. Eskerrik asko.